Arratsaldeon, ongi etorri guztioi. Gaur oso programa berezia daukagu. Alde batetik 2020an eta 2021an eman ez den egoera batean gaudelako. Gaur ez gaude gure estudioan, normalean bezala. Kasu honetan Euskal Podcasting elkartearen gonbidapenari esker Ibaiondoko Udal Barruti Zentroan gaude burtsaren izan zen eraikinean. Hemen duela minutu batzuk elkartea aurkeztu da eta oso harro gaude podcastinga zabaltzeko eredu izateko gonbidatu gaituztela. Ez dakit ez egin duten, baina bueno, gonbidapena hor luzatu digute. Aurrera goitzengo dugu elkarteari buruz, bestalde gaurkoa programa berezia da ere gure saioko, gure urteko azken programa delako. Gabonetan altxeden alditxo txiki bat hartuko dugulako. Benetan diotxuek kasualitatea izan dela, ez dugu prestatu urte bukatzeko programa berezirik, baina horrela suertatu da. Beraz gaur balantzea egitea eta aurten izan dena errepasetzea dagokigu. Hori esan da, eskerrik asko etortzeagatik, urrengo orduan teknologiari buruz pizka bat hitz egingo dugu. Ongi etorriak, hemen hasten da, Sarean Zehar! Sarean Zeharen parte hartu nahi duzu? Gure berriak iruzkindu? Ekitaldi bat kontatu? Gure hankasartzeak kritikatu? Erantzuna positiboa bada, bidali ezazu email bat, info@sareanzehar.eus. Gure WhatsAppa 688-688-00 da. Telegram ere daukagu, 688-688-00 Gure Twitter eta Facebookeko profiletan idatzi dezakezu ere. Eta ez ahaztu gure asteko agenda. Informazio guztia sareanzehar.eus webgunean. Zuen mezuak itxaroten ari ditugu. Bai? Bai. Esan bezala teknologiari buruz pizka bat hitz egingo dugu Sarean Zehar honetan, eta horretarako beti bezala ez nago bakarrik, ni nago sendino naiz, uste dut ez duda esan, eta nire alboan hemen beti bezala dago Borja Arbosa. Arratsaldeon. Arratsaldeon, Inigo. Ez duzu ia inoiz ere esaten, baina bueno, suposatzen dugu jendea jadanik badakiela zure ahotsa entzuten duzunean berriro ere hemen Inigo bere gauza kontatzen. Bere gauza kontatzen. Inigoren mobidak. Inigoren mobidak. Egia da. Grabaketa baino lehen galdetzen zenuen zenbat hilabete daramatzagu hau egin gabe, 2020 osoan ez genuen egin, zuzenezko bat antolatzea, eta 2021 batean, justo urtearen azken hilabetean tokatu zaigu, kasualitatez, baina, bueno, hori izan da. Eta hasieran esan dudan, ere, ekitalde honetan gaude kasualitatez. Urtearen azken programa, estudioko programa bat izan behar zen, baina zorionez, Euskal Podcast elkarteak gonbidatu gaitu programa hau
egitera, beraz, eskertzen diegu... Gogoratzen dut, ze denboraldia izan zen, 7garrena, 8garrena, ez denboraldi horretan egin genuela ez daki zenbat programa estudio kanpoan. Sarean zehar on the road. Sarean zehar on the road, izena jarri genion denboraldi horri, eta gauza nahiko kuriosoa, eta hainbat ekitaldi bizitatuz, eta konprobatu ahal izan genuen nola hainbat ekitaldi oso interesgarri egiten direla, Bizkaia osoan, Euskadi osoan, eta momentu hau ez da hain posible koronavirusa dela, eta baina niretzat gutxienez memoria ona ekartzen dit. Bai, egia da. Teknologiari buruz hitz egingo dugu, baina hasiko gara kasu honetan aurkezpen honen motiboa edo azalduz. Jada berri bat daukagulako kontatzeko Euskal Podcast elkartea aurkeztu dela. Bai, hori da. Urte askotako topaketen eta podcastingaren lotutako ekitaldiaren ondoren, Euskadiko podcasterren antolatu eta Euskal Podcast sortzea erabaki dute Euskadiko podcasting elkarte hau. Irabazi asmorik gabeko elkarte bat da eta gure lurraldean podcast kontsumoa eta sorkuntza sustatzeko helburuarekin sortu dena. Baita audio fitxategietan oinarritutako eduki formatu honen sortzaileak eta entzuleak batzeko eta internet bidez kontsumitzeko ere herritarren artean gorakada batean dagoelako badakigu podcast geroz eta gehiago egiten direla gure munduan eta baita ere gure autonomia erkidegoan. Horrela da. Gainera hemen podcastak egiten dira hainbat arloetan, duela gutxi adibidez EITBek hasi da bere EITB podcast plataformarekin, baina aurkezpenean esan duten bezala ere urte asko daramatzate irrati libreak eta konkretuki hemen Bilbo Hiria irratia, baina baita ere beste irrati batzuk Adizkideonak Bilburian. Hori egia da. Irratia egiten, baina azken urteetan ere podcastak egiten. Azkenean haien edukiak podcast direlako eta interneten ere entzungai dauderako. Bai, elkartearen helburua, sortzaileen arteko lotura izatea da, sektore profesionala erakartzea eta elkartekidei aholkularitza eskaintzea. Euskal podcasten ekitaldiak eta jarduerak antolatuko ditu, podcastina maite dutenen arteko topaketa hau errazteko, esate baterako Euskal podcastin jardunaldien errekuperazioa, Euskal Pod pandemiaren eta bere ondorioz bi edizioaren ondoren geldituta gero. Zuk, ni baino gehiago hor bizi ondorioz, bi edizioen ondoren geldituta egonda. Bai, Euskal Pod egia da, bi urtez... Baina arrakasta handia izan zuen ala ere. Bai, egia da, bi urtez egin genitu eta gero bi urteko atsedenaldia egon zela, bi urte horietan sorte oso ona izan genuen komunikabideek interesatu zirelako gure ekitaldiari buruz eta karrizketak egin genituen baita podcastingari buruz hitz egiten, noiz behinka ere komunikabide batzuek gurera etortzen dira podcastingaren egoerari buruz hitz egin ari izateko eta hori izan zen puntu bat, egia esan da abia puntua izan ziren pod nights deitzen diren topaketak informalagoak izan zirela, hortik aurrera Euskal Pod eta orain beste aurrera pausutxo bat ematen du komunitatea Euskadin Euskal Podcast elkartea aurkeztuz. Badakizute, tren honetara igo nahi bazarete, edozein egoera berdin da, zuen kasua bada enpresa bat bezala, edo administrazio bat bezala, edo zure kabuz, podcast nire gauza kontatu nahi ditut. Entzule baita ere izan da ere? Entzule baita ere izan da ere posible da, egia da, zuen kasua bada podcast batean deskubritu duzu Spotify edo aurkitu duzu, zer da hau podcast jartzen duela, ez dakit zer den, eta zertarako balio da. Horretarako aholkularitza behar baduzu, baita ere Euskal Podcast zure elkartea izan daiteke. Hori da. Informazio gehiago nahi baduzue, euskalpodcast.eus da webgunea, baita ere izena emateko eta arpidetzeko.
Eta orain behi berri teknologikoi buruz hitz egingo dugu, eta kasu honetan sare sozialei buruz hitz egiten hasiko gara. Arazotxoak daudelako noiz behinka sare sozialetan, eta batez ere azken hilabetetan Instagram polemika izan duelako, bere izan zen direktibo bat esan zuelako, arazoak sustatzen zituztela eta nerabentzat kaltegarriak izan zitekelako Instagram. Eta honetan Instagrameko esan dute, neurriak hartu behar ditugu, behar kakotxen artean, eta atxeden hartzeko eskatuko die nerabei. Zenbat aldiz komentatu dugu programa honetan, Inigo. Uste dut Instagramekoek pasatu direla Homer Simpsonen bost faseetik, gogoratzen duzu? Ez du gogoratzen. Bost fase desberdin pasatuko dituzu. Lehenengoa ez esatea, jo que bian morir. Bigarrena da rabia, hirugarrena da beldurra, eta laugarrena da negoziazioa, eta bosgarrena aceptazioa. Bai. Instagramekoak ja bosgarren fasera pasatu dute, onartu dute bere sare soziala kaltegarria izan daitekela nerabentzako, eta hasi dira, hainbat neurri hartzen eta baita ere nerabei sare sozialetik atzeden hartzeko eskatzen. Jakinarazpen batekin, nahiko kuriosoa da hori jakinarazpena zabaltzean, eta datorren urtean, funtzio horrekin batera, beste tresna batzuk jarriko dutela, gurasoek eta tutorek adingaben esperientzia digitalean parte hartu ahal izan dezaten. Zer, noski, nerabei buruz hitz egiten dugunean, baita ere, beren gurasoak edo beren tutoreak parte hartu behar dute, paper oso garrantzitsu bat daukate kontrolpe horretan. Hori horrela da. Plataforman ere, beste berrikuntza bat martxan jarriko dituzte adingabeak babesteko haien artean, urte hasieratik eragotziko dute beste pertsona batzuek etiketatzea edo aipatzea jarraitzen ez dituzten nerabeak. Hau da, zure kontuan 18 urte baino gutxiago dauzkazura esan baduzu, beste pertsona batek jarraitzen ez duzuna, ezingo dizu etiketatu edo aipatu. Orduan, hori interesgarria izango litzateke guztiontzat ere. Ni ez dut askotan sufritzen, baina noizbenka ikusten duzu hor notifikazioa esaten duela. En fin. Oso kondukta txarrat, oso kondukta erasoak edo akoso edo horrelako gauzak, eta noski horrelako adinak dauzkasunean oso kaltegarriak izan daitezke. Orduan, esango dugu lehenengo pausu interesgarri bat dela, eta jara ora esaten denean, baita ere esan behar dugu. Ordua zan, baina ondo gauzak, ondo dirudienez ondo egiten direnean, baita ere esan behar da. Orduan, momentuz, aurrera pausu bat izango da, orduan ondo hartuko dugu. Beste sare sozial bati buruz hitz egingo dugu ere, Twitter arazoak izan dituelako, kontu batzuk eten dituzterako salaketa maltzurren ondorioz. Salaketa maltzurra, Twitterrek aitortu du akats baten ondorioz, eten dituela salaketa koordinatu eta maltzurren biktima izan diren erabiltzaile batzuen kontuak. Eta irudi pribatuei buruzko politika berriari jarraitu diola bertan agertzen den pertsonaren baimenik gabe. Dakigunez, Twitterren politikaren arabera, zuk norbaiten irudia igotzen baduzu, argazki bat igotzen baduzu sare sozialean, pertsona horrek esan dezake, hau nire argazki bat da, hau da nire irudia, eta nik ez duk kontsentimendu edo baimenik eman nire irudia hor egoteko. Eta noski, Twitterrek hor bertan bera botatzen du bai argazkia, baita ere akontua suspenditu edo esabatu daiteke, baina arazoa da sistema hori ez dagoela guztiz ondo eginda, eta
baita ere kasu kontrakoa bueltatu daiteke, hau da, pertsona askok baita ere bullying egiteko salaketak masiboki egin dezakete akontu baten kontran horrelako argudioak emanez, eta Twitterrek lehenengo momentuan masiboki denuntziak jasotzerakoan, akontua suspenditzen du edo kentzen du, eta gero ikusten du. Eta investigazioa eginez gero ikusten du ez dagoela arrazoirik, baina pertsona hori nahita nahi gabe aurkitu duela bere akontua suspendituta. Bai, konpainiak bai estatu du akatsa izan dela, eten dituztela helburu maltzurrekin koordinatutako salaketen biktima izan diren erabiltzaileen kontu horiek, baina gainera kontua edo mamia da, ez dela atake koordinatu bat edozein taldearen, baizik eta talde horiek konkretuki bide politikoa daukatela. Bai, bueno, kasu honetan izan dira eskuin muturraren aurkako kazetariak, baina bueno, hori gauza konkretu bat da, beste kasu askotan izan daiteke aldrebez, gauza da hori ez gertatzea, hori ez egitea eta sistema hobetzea, noski. Horrek esaten du Twitterrek, hobetuko dutela sistema. Egia da, arazoa ez dela sistema horretan salaketa faltsuak sartzea, baizik eta sistema horretan faltsuak izan diren salaketak detektatzen direnean azkar konpontzea arazoa. Eta ondorio bat izatea, edo nor ezin daitekela horrelako salaketa faltsu bat eman, eta ez ere ezer gertatzea. Hau da, zu salaketa bat egiten baduzu, baita ere pixka bat arduradun egin behar zara salaketa hori faltsua bazen. Bueno, hori da azkenean Twitterrek hartu duen bidea kasu honetan. Berregia horrekin jarraituko dugu, kasu honetan, kotxe autonomari buruz hitz egiten, Mercedes aurrera pausu garrantzitsu bat lortu duelako Alemanian kotxe elektrikoa. Kotxe autonoma, ez kotxe elektrikoa. Bai, autonoma garatzen jarraitzeko. Bueno, hau berri hau esplikatzeko lehenik eta behin esplikatu behar dugu kotxe autonomo fase bat, 2, 3, 4 eta hasta 5 fase desberdin daukatela, baldintza daukatela zenbat autonomia ematen dizun zuk gidatzeko edo hor pendiente egoteko. Hau da, gehien ezagutzen dugun modoa Tesla Autopilot edo saltzen duen Tesla Autopilot, hor bai egia da zuk momentu batean volantea hor utzi alduzula, baina modu simpleetan, hau da modu bat edo lehenengo mailako edo bigarren mailako, zuk hor pendiente egon behar zara edozein momentuan edozein komplikazio gertatzen bada edo simpleki zure kotxea detektatzen baduzu hor ez zaudela, ez dizu usten, horrelako gauza bat egitea. Eta, 3. mailara ja pasatu dira, kasu honetan Mercedesek, bere Formula 1koek ez dira oso ondo jun aste honetan, baina kaleko kotxeak bai. Hombre, a ber, barkatu, esatea ez direla oso ondo jun, literalmente... Kotxe batek ez du oso ondo jun. Kotxe batek galdu zuen txapelketa, munduko txapelketa azken bueltan. Bueno, vale. En fin. Graziarik ziur ez ziola egingo. Graziarik ez zion egingo, baina. Bueno, Mercedesen berri ona aste honetan izan da Alemaniako regulatzaileek oniritzia eman diotela fabrikatzaile sistema berri hau Drive Pilot izenekoa erabili ahal dezan. Horrek esan nahi du autoban Alemaniako famatuetan, hor abiadura limiterik ez daukatenak, bai, trafiko handia dagoenean eta abiadure kopuru hori gainditzen ez dutenean, sistema hori duten Mercedeseko autoen gidariak trafikoa ahaztu
eta bigarren mailako jarduera jakin batzuetara bideratu ahal izango direla. Adibidez, autoa egindako bulego hau lankideekin komunikatzea, mezu elektronikoak idaztea, interneten nabigatzea edo erlaxatzea eta pelikula bat ikustea. Hau da, ja gidatzea bigarreneko mailako tarea bat bihurtzea. Bai, hori da, hirugarren mailako gidaketa autonomoa esaten dena, ja ez dela behar hor egotea presente bere arretarekin egun bidereun. Arretarekin egun bidereun, presente bai, baina arretarekin egun bidereun, ez. Egia da baita ere, ez dela lehenengo fabrikatzelea, adibidez, Honda Japoneako erregulatzeleen baimena izan zuen 2008an bere sistema, ibilgailu kopuru mogatu batean probatzeko, eta Waze, Googleeko enpresa ere, herri batzutan mantentzen duela taxi zerbitzu bat, non ez da ja hirugarren mailakoa, baizik eta uste dut laugarren mailakoa dela, kotxa bera bide batzuk egiten dituela gidaririk gabe. Bai, baina hori zirkuitu itxi bat bezala kudeatzen dute, hau da ez da guzti sistema basiketa. Zirkuitu itxi bat, baina hor sartu eta kentzen dira edozein kotxe eta azkenean hiri baten mailan egiten da. Egin daiteke, baina kasu honetan ja ez dute zirkuitu itxirik, baizik eta zuk zure kabuz kotxea izan da eta ja edonon ez Alemaniako autopistetan. Lehenengo pausu interesgarri bat da eta ikusiko dugu etorkizunean zenbat konpainia garatzen dituzten beren sistemak eta lortzen dituzte honelako onarpenak beren sistemetan. Claro, ikusiko dugu urteak aurrera egin ala ere. Tesla besteak beste oraindik ez du lortu. Teslak adibidez oraindik ez du lortu. Baina ikusiko dugu ere gero eta gehiago zure kotxea gauza batzuk egin duela Alemanian, Espainian ezin duena egin. Hau gertatzen da adibidez gaur egun Apple-eko AirTag lokalizatzaileekin uste dut dela Hego Korean eta Australian ezin direla erabili, haien legeak ez dutelako onartzen horrelako lokalizazio erabilerak. Nik uste dut automozioan horrean ikusiko dugula gero eta gehiago kotxea zerbitzu bezala, eta nola zu kotxe baten jabea izan da ere gauza batzuk egin ahalko dituzu leku batzutan eta beste lekuetan ez, eta nola ere aldatuko dela zure kotxearen ezaugarriak gero eta urteak horrela da bai, zorionez edo zoritxarrez kasu askotan mugak ez du teknologia jartzen baizik eta araudiak. Bai. Beste gai batera pasatuko gara guztiz aldatuz sektorea eta gaia ere. Kasu honetan COVID txertoari buruz hitz egiteko zergatik hitz egiten dugu COVID txertoari buruz saio eta programa honetan. Ez dut ulertzen. Zergatik ez? Bueno, bai, edozein gaiari buruz hitz egin dezakegu, gure autonomia erkidegoan ja onartu da COVID pasaportea. Baina zer relazio dauka hurrengo berria teknologiarekin? Bueno, hainbat. Lehenik eta behin, COVID pasaporte hau oso interesgarria da izatea zure mugikorrean QR sistema batekin irakurtzekoan, hori bai, teknologia da. Menuak ere QR kodeetan jartzen dira, baina ez dugu horri buruz hitz egiten. Baina irakurtzen duzu mugikorrarekin, hori da teknologia. Baina konkretuki hurrengo berria zergatik. Google enpresa teknologikoa da, kaleratu ahal izango ditu COVID txertoa hartzen ez duten langilei. Ostras!
Hori Espainian uste dut ez dela posible. Momentuz ez. Google hori araudia atera du noski Amerikako estatu batuetan, non araudiak ahalmentzen du Google-ei. Eta bai, serio jarri da, COVID-19 aurkako txertoarekin. Langileei jakinarazi die, oraindik immunizatuta ez daudenak, lizentzia bat hartzera behartu izango direla, 7 hilabete iraun ahal izango duena, eta denbora horretan dagokien dosia ematen ez basaile kaleratu egingo dituztela. Jakizuen azpen honen arabera, Googleko langileek abenduaren 3 arte zuten beren txertaketa egoera aitortzeko eta hori egiaztatzen zuen dokumentazioa bidaltzeko, edo dosia eman ez izana justifikatzen zuen medikuntza edo erligiora gozpen baliagarriren bat aurkezteko. Konpainiak arrazoiek egokitzat jotzen baditu, langile horik ez dituzte txertoa jarrita eduki beharko. Suposatzen dut, hau izango dela, bulegotan lan egiteko edo lana jarraitzeko bideratuta, azkenean bakoitza beretzean badago berdin sailerako txertoa izan edo ez. Esan bezala, hau Espainian ez ditzateke posible izango, beste kontuen artean ezin duzulako, hau agian extraofizialki posible izan ditzateke, baina ofizialki ezin da egin, zu ezin duzu araudi hau paper batean jarri, hau pertsonaren, langilearen pribautasuna eta eskubideen kontra dagoelako. Espainian txertaketa ez da beharrezkoa, hau da voluntariotzat jotzen da, eta badakigu jadanik enpresak ezin duela ez derrigortu edo behartu. Baizik eta ez dute, ez da eskatu ahal, ez da galdetu ere, hau diskriminazio bat bezala jotzen delako, eta baita ere beren datu pertsonalak nahiko sensible bat jotzen duelako beren noski osasun datu bat. Bueno, COVID zertifikatuari buruz, ziurtagiriari buruz ez dugu hitz egingo gira da mugikorrean daukazula, baina hori beste dokumentu bat bezala. Eta enpresario bat bazara eta kudeatu behar baduzu oraintxe bertan edozein jatetxe edo diskoteka edo hor zure bezeroei eskatu behar diozula zertifikatua, jakin alduzu, Eusko Jaurlaritzak ez dizula emango edo aplikazioa hori irakurtzeko, orduan bilatu beharko duzu zure kabuz nola deskargatu aplikazio bat irakurri aldituztena QR kodeak. Gure Kantabriako lagunek egin dute aplikazioa gainera webgune bitartez dena, non zu edozein gailuarekin ireki, ematen diozu web app horri, eta berehala eskaneatu dezakezu. Eta bere beste herrialdetan irakurri dut alemaniarra nahiko ondo funtzionatzen duela, ingelesez eta alemaniarrez dago, baina irakurtzeko botoi berdea ikusten baduzu hori edozein idiomatan irakurtzen da ondo. Bai, baina Espainiako arloan sartzeko, Kantabriako auzokideek egin dute aplikazioa ere, jakin dezazuten hor eskuragarri dagoela behar duen edonorrentzat. Beste kontu batzuk estaliko ditugu, kasu honetan 5Gari buruz hitz egiteko. Ez dugu Europar Batasunaren sintonia jarriko, baina benetan ez dakit zergatik. Hau izan leikelako. Jarri nahi duzu? Bueno, a ber, hemen daukat. Prestatu bat zegoen edo ez? Ez zegoen prestatuta, baina zu badakizu ni oso eskarra naizela, eta zu eskatzen baduzu sintonia bat, ni orain dagoen sintoniak kendu, 2 segundu itxaron, eta volumena topera jarrita, nahi duzun sintonia jarri dezakedala. Europar Batasunaren berria. Sarean zehar.
ikusi duzu nola hemen ikusten den lan teknikoa. Bai, efizientzia maksimo. Hombre, bai, Europar Batasunari buruz hitz egiten 5G sustatuko dute estaldura hobeagoa izateko Espainiar estatuan. Bai, plan honen bidez Espainia jasaten duten eten digitalarekin amaitu nahi da. Izan ere, badakigu ia hirigune handi guztiek zuntz optikoa eta 4G plus estaldura dute, baita 5G NSA ere. Baina landa eremuetan ez dago zuntzik edo ADSL-erik eta gobernuak internet behar bezala erabiltzeko gomendatzen duen minimoa baino abiadura txikiagoko estaldura mugikorraren mende egon behar du. Horrela landa eremuetan bizi alizatea sustatu nahi da, hazkundea sustatu eta landa eremuak zaindu herrialdeko eskualde ahulenetan lanpostu berriak sortuz. Laguntzek orain arte planteatu diren bezala, azpiegitura pasiboen instalazioa finantziatzen zuten, baina ez aktiboena ez da horien mantentze lanenane. Eta horrek, laguntza horiek alferrik galtzera eragin zezaketen antena instalatzeko behar zen guztia sortzean. Baina, operadorentzat ez zen errentagarria izango azpiegitura horiek trafiko txikikoak eta erabiltzaile gutxi izatengandik mantentzea. Hori da betiko gauza. Jartzea bai, baina gero ja mantentzea zenbat. Bueno, esan dugu azpiegitura pasiboak. Zer dira inigo azpiegitura aktiboak, azpiegitura pasiboak? Zudakizu? 5Garen kasuan ez daukat oso argi, zuntzaren kasuan bai argi daukadara azpiegitura aktiboa dela zentralan jartzen den ekipamendua eta azpiegitura pasiboa dela kable guztia, basikoki. Baina azpiegitura pasiboak kasu honetan antena bat erabiltzeko beharrezkoak diren guztiak, adibidez, struktura horiek jarri behar direnak, baita ere enlaceak eta bar, eta azpiegitura aktiboak parte den antena jarriko den lekuraino eraman behar diren korronte elektrikoa eta sareko kableak. Ia gauza berbera orduan. Ez dira gauza berbera, azkenean, imagina, zure komunitatean, telebistako antena bat jarri nahi baduzu. Azpiegitura aktiboa izango da antena, eta hornidura elektrikoa eta bar, eta azpiegitura pasiboa izango da mastil hori jarri behar duzuna antena lotzeko. Gutxi gora bera, hau da nola definitzen den kontzeptu hau. Ikusiko dugu nola etorriko diren laguntza hauek Europar Batasunak ematen dituenak, baina ikusi dugunez eta beste arloan, konkretuki zuntzaren arloan, laguntza hoien esker lortu dugu edozein lekuetan, hainbat lekuetan, leku askotan egia esan da, zuntza heltzea besterik ez zegoen beste aukerarik hori heltzeko, hori zateko zuntza, orduan 5G-arekin beste aukera bat badaukate, baina komentatu genuen, uste du pasaden programan, Movistarrek bere planetan ja ez zeukala eramatea zuntza leku askotaran, baizik eta 5G zabaltzea eta horrelako planetan baita ere izan daiteke bere lekua. Bai, azkenean hori da baita ere bide oso interesgarria 5G eramatea. Ez bat duzu zuntza eraman nahi, begira. Por lo menos 5G eraman eta horrekin aukera gehiago matea. Europar Batasunari buruz hitz egiten ere esan behar dugu doako roaminga 2022 arte zabaltzea erabaki dutela. Bai, kontatu genuen baita ere orain dela programa batzuk horrelako planak ja onartuta zeudela, baina justu aste honetan jakin dugu nola izango den. Hau da, ez bakarrik doako roamingaren epea luzatzea, hori bai egin dutela, baizik eta araudi berriak, aldaketa txikiak egiten dizkie operadorei. Batzordea deskribatutakoaren arabera kontsumitzaile kalitate berarekin baliatu beharko dute bidaiatzen dutenean eta etxean daudenean. Horrek esan nahi du roaminyak ezingo duela abiadura murriztu, adibidez 5G zerbitzuan. Operadore batek ibiltaritzan kalitate bera eskaintzeko arazoak baditu, operadorek berehala eman beharko diete horren berri bezeroei. Ez den gauza tontakeri bat da, Europako batzordea gogorarazi duenez azken Eurobarometroan inkestatutaren eureko 33 adierazi Erena, bai. Adierazi zuen internet mugikorraren abiadura beren herrialdean zutena baino txikiagoa izan zela eta 1
2028 esan zuten atzerrian sare txikiagoa erabiltzen aritu zela, hau da 3G, 4G izan beharrean. Erantzun horiek direla eta araudia zorrotz ezarriko du ruminaren bidez ez kobratzeaz gain, ruminak kalitate honekoa izatea izango dutela baita. Begira, berri honazkenean kontsumitzailentzako zerbitzuak izateaz aparte baita ere kalitatezkoak izan behar direlako. Parentesi bat egingo dut, duela gutxi zure podcastarako, Testigo de Encargo Basquela Abogados enpresaren podcastarako ikerketa bat egin genuen, ni pertsonak egin nuen zerbitzu unibertsalei buruz. Behin baino gehiagotan hitz egin dugu listinei buruz, kabinei buruz ere, pasaren programan adibidez, baina baita zerbitzu Espainiako internet zerbitzu unibertsalari buruz. Eta, klaro, kontua da, administrazio batek esaten badu, zerbitzu hau emango dut, eta gainera nire burua behartzen dut, hau zerbitzu hau ematera. Klaro, eman behar da, baina ez du balio edozein kalitatearekin edo edozein erara ematea zerbitzu hori. Azkenean, Europar Batasunak hau esaten du, zerbitzuak ematerakoan kalitatezko zerbitzuak ere izan behar direla. Eta berrienetararen azken berria izango da Titulol. Gure publikoaren artean agian azaldu beharko genuke zer den Titulol, baina hori hasi baino lehen kontatu behar dugu, azken berri normala, dela Googleek Android jokoak Windowsera eramango dituela aplikazio berri baten bitartez. Bai, Googleek zure PC-ko Android jokoak nahi ditu datorren urterako, eta Google Play Games izango da sarrerako ateetako bat. Aplikazio hori ordenagailu eramangarrietan, ordenagailuetan eta Windows duten tabletetan Android jokoak exekutatzeko aukera emango du, edo hori da gutxienez Googleen plana. Zuk ja zure edozein joko erosi duzu joko batek Androiden storen? Google Playin? Nire diru propioarekin inoiz ez. Bueno, zure diru propioarekin edo kreditu... Google Opinion Rewards horrekin bizpairu erosi dituen. Nistu erosi nuela GTA, ze joko, San Andreas. Berri ere jokatzeko momentu bat, edo izan momentua. Bueno, Googleen aplikazio propioa izango da, Microsoftekin aliantzarekin egin gabe, eta Googleen kontuarekin sinkronizatuta dagoenez aplikazioa jasaten dituen joko guztiak plataformetan jokatu ahal izango dira, partidaren datuak, lortutako lorpenak eta abar gordeta. Kontua da, Googleek ziurtatzen duela aplikazioa Windows 10erako eta Windows 11erako iritsiko dela. Eta Windows 10ek Android aplikazioak exekutatzeko aukera ere ematen duela. Datarik itxita ez badago ere, 2022ko uneren batean app honen edapena ikusten hastea espero da. Bueno, interesgarri. Promesa ikusiko dugu, nondik ateratzen dena hau. Ikusiko dugu, baina, printzipioz Google esan badu, bere jokuak ordenagailuetan, gainera, ordenagailu asko, azken boladan ARM arkitektura erabiltzen dute, mugikorrek bezala, orduan erraz daukate itzulpen hori egiteko. Eta guztia kontatuta, guazen Titulolera. Titulol. Bueno, Titulol azaldu behar dugu, esaten da, normalean ni ikusten ez dudan Borja kendu ordenagailoa. Gaur ez da hain erraza, normalean zuk Dabiok aurrez aurre gaude, baina gaur ez gaude aurrez aurre, alboan gaude. Normalean, ni ezagutzen ez dudan berri bat komentatzen dugu, nire harridura, aserrea edo ez dakit sentimenduren bat
isladatzeko berri horretan, baina, bueno, normalean oso erronka importantea da Borjarentzat, ni berri asko irakurtzen ditu datuko batez ere Twitterren, orduan ez da erraza topatzea ni irakurri ez dudan berri teknologikoren bat. Bueno, baina, saiatuko gara. Inigo, ziur nago zu seguru dakizula ze bideojoko ni buruz hitz egiten ari naizen. Animal Crossing New Horizons. Bai. Badakizu ze joko den? Bai, gainera pandemian famatua egin zen justo uste dut ekainan, bueno, pandemia, konfinamenduan, maiatzan argitaratu behar zen, uste dut Nintendo zuela atxeratu, baina online bakarrik argitaratu zuten, dendak itxeta zeudelako, eta arrakasta oso handia izan zuen momentu horretan. Gainera oso joku Happy Flower horrelakoa da, bai. Oso bon rolleroa eta komunitate oso sanoa dauka, bueno, bai. Joku hortik atera den DLC bat, deitzen dela Happy Home Paradise, akats informatiko nahiko kurioso bat izan du aste honetan. Beren pertsonei askok, ez guztiak, baina bai askok biluzik mostratu ditu. Bueno, baina ze daukate arropari gabe ze ikusten zaie, ezer? Bueno, hori ez dute reportatu, baina... Laranja? A ver... Baina kurioso da. Bueno, bai, kurioso, baina, en fin... Bazenekin? Ez nekien, baina... Egia da, egia esan da berri pizkat txorra dela. A ver... Bueno, hori zen bere helburua. Titulol. Venga. Irratsaio hau Creative Commons aitortu ez komertziala partekatu berdin 4.0 nazioarteko lizentziarekin banatzen da. Horrek esan nahi du gure edukiak nahi beste partekatu ditzazkezula. Informazio gehiago nahi baduzu josareanzehar.eus webgunera. Titulo honekin onaino heldu da sarean zehar 326 hau, zuzenean grabatu duguna hemen bortza izan zen eraikin honetan. Borja Arbosa, eskerrik asko lehenik eta bain ona etortzeagatik, sarean zehar hain politori honi hau egiteagatik eta berriak ekartzeagatik ere. Urtearen azkena, ez da? Bai, momentu honetan esan behar dugu egu berrion, urte berrion eta bar, eta 2022an ere sarean zarekin jarraitzea espero dugu, beraz, 2022an hemen konkretuki estudioan ikusiko gara berriz. Horrela izango da, urte berrion eta egu berrion eta urrengo urtera arte. Eskerrak eman behar diogu ere Bilboko udalari, infrastruktura eta leku hau mateagatik, baita ere Gorka Artaza, Roberto Ruiz Sánchez eta Euskal Podcast elkartearen talde guztiari grabakea eta hau posible egiteagatik. Eta beti bezala ere, Mikel Carmonari berrikuspen teknikoan egondelako eta erratian dauden ekoizpen eta teknikari taldeei eskerrak programanen emisioa ez delako posible haien lanarik gabe. Esan dakoa, eskerrik asko baita ere publiko honi saio entzuteagatik. Berriz entzungo gara urrengo urtean, 2022an, egu berrion, urte berrion eta urrengo arte, eskerrik asko, agur!